turista batekin joan ginen mendi batera ikustera, zura eta gorrak ari zela ateratzen, eta, hitz egiten denetaz, esan nion, daukazu ordu erdi bat nerekin etortzeko? Eta joan ginen, poliki, eta momentu batean esan nion, orain eseri hemen, eta ni 10 metrotara edo horrela eseri nintzen, eta egon zaite sisilik. Eta hor zegoen enbor bat, nahiko ustelduta, eta bat-batean, txitoak intzuten ziren, eta etorri zen lokila, piko dorsi blanko, etorri zen, eta nola jaisten zen zuaitzetik, nola ematen zion txitoari janaria, nola egan, eta nola zegoen zaintzen. Hori ikusten egon ginen, ez dakit, 15-20 minutu, simateko ikusten nion, eta zeraman agian 20 edo 25 urte mendian lan egiten, eta horrelakoa ez zuen ikusi. Eta pentsatzen, hori izan zuen, nik esango diot ingenierari ez dudala berriro moztuko zuaitz bat, zuloak baldin baditu edo, eta esan behar duen ere semei, eta hau, baina oso ongi, bai.